Eman zaitezte Oion berriro. Gaur 2010eko apirilaren 3a da. Telebista analogiko guztiak itzaliko dira, LTDA ez badute. Orain dela 3 urte aukeratu zuten telebista guztiek LTDAren bidez joatea, pixkanaka mundu guztitik zabaldu da. Galdetuko duzue, LTDA zer den, ezta? Ba, LTDA lurreko telebista digitala da, telebisten teknologi berrien emaitza da. Badaude beste telebista mota batzuk, adibidez satelitekoa, kable bidezkoa, baina hobeto azalduko dizue gure espezialistak. Kaixo Nekane, kaixo Sergio, orain azaldu iguzu zer den LTDA. Lurreko telebista digitala, bide digitaleko teknologien aplikazioa da. Zer abantailak ditu LTDak? LTDak soinua eta irudia kalitate askoz hobea dauka. Bestetik, seinalea kodetuta dagoenez irudia osorik iristen da. Bestetik, abantaila bat telebista kanal gehiago daude. Zer behar da LTDA ikusteko? LTDA ikusteko ez da beharrezkoa eraikinaren antena kolektiboa aldatzea, baizik eta DVB-T edo kode tele bat jartzea. Zer arazo ditu telebista analogikoak? Telebista analogikoan irudia osorik iristen da, eta honek baliabide asko betetzen ditu. Digitalean berriz, 0 eta 1 digituen bidez iristen da, hau da, zenbaki hauen konbinazioen bitartez irudiak osatzen dira. Gainera, telebista analogikoan, hemen ikusi dezakegun bezala, seinalea antenatik antenara pasatzean kalitatea galtzen da. Eskerrik asko Sergio eta Nekane, oso ongi etorri zaigu informazioa. Beno, beste bat hasi. Espero dugu Nekane eta Sergioren jakintza dela eta hobeto ulertu izana. Eta orain arte izan dugun telebista analogikoari buruz informazioa baliagarri bat emango digute Oihane eta Rakelek. Kaixo Oihane, kaixo Rakel. Hitz egin gaituzue telebista analogikotaz. Zer da telebista analogikoa? Uhin elektromagnetikoen bidez irudiak igotzeko telebista da. Zergatik aldatu nahi dute telebista analogikoa? Ba, ekaitza dagoenean interferentziak sortzen direlako eta seinalea ez delako ondo jasotzen. Inkluso batzuetan seinalea ez da gure antenetara iristen. Zein da zuen iritzia? Gure iritziz oso ideia ona da LTDA jartzea, baina oso garestia ere. Horregatik eskatzen dugu deskodifikatzailea merkeagoak izatea. Kaixo, kaixo, barkatu, zer iruditzen zaizu TDT-a? Ondo iruditzen zait kadena asko dituelako eta ondo ikusten delako. Eta zer iruditzen zaizu telebista analogikoaren desagerpena? Ondo iruditzen zait kadena gutxi dituelako. Bale, agur, eskerrik asko. Kaixo, kaixo, barkatu. Zer iruditzen zaizu LTDA? Txorrada bat iruditzen zait. Eta telebista analogikoaren desagerpena? Gaizki, cacharritoa erosi behar delako. Bale, eskerrik asko, agur. Agur. Kaixo, kaixo, barkatu. Zer iruditzen zaizu LTDA? Eh? LTDA. Bai. Lurreko telebista digitala. Ah, bale. Zer iruditzen zaizu telebista analogikoaren desagerpena? Berdin zait, telebista ikusten den bitartean. Zein nahiago duzu, LTDA edo telebista analogikoa? Biak, berdin zait. Bale, eskerrik asko, agur. Agur. Mila esker Ekaitz, hori da kaleko jendeak dakiena. Espero dugu zuek hobeto ulertu izana. Gu agurtzen gara, baina gure andrearekin uzten zaituztegu. Bihar arte! Kaixo, hau izango da biharko eguraldia. Ikusten duzutenez, kostaldean antizikloia egongo da, eta gero hegoaldean borraska. Hau da ondorioz biharko eguraldia. Hemen ikusten duzutenez, berainoa egongo da, eta Euskal Herriko erdialde osoa hodeiak hartuko dute. Erriberan euria izango da ugari. Araban, hegoaldean elurra egongo da, eta iparraldean berriz hodeiak. Kostaldean hartuko du eguzkia egun osoa, eta Pirineotan elurra. Ikusten duzuenez, biharko eguraldia ez da oso ona izango, baina LTDArekin telebista oso ondo ikusiko da. Agur!.